kaleko arbolak, adornau jakuneguaz, gabonak belaxe datoz, mazapan txampan taturroiaz, herriko komertzioek gertu daz, eskaintza zabal bateaz, probauta ikusi atxabaltan be kriston aukera txarrak daz. Dendarita komertziantiak zuen zain da zerrixan, arrainer bat gure ezkero Fernandon Pescadeixan, Gabon eguneko solomilue, Jonen Karnizeixan, matzak jateko erlojuek konpondu Martin relojeixan. Urbaltzen igor eguzki huili, Ainara masajistria, Vanessa Zapata dendan, Kiliman Barrez Meritxel, Gemesetan iratzeder, Mazaron ere Axelita Mari Carmen. Wow, wow, wow. Urtero moduen kaleko arbolak, adornau jakuneguaz, gabonak belaxe datoz, mazapan txampan taturroiaz, herriko komertzioek gertu daz, eskaintza zabal bateaz. Atxabaltan be, atxabaltan be, atxabaltan be, atxabaltan be, atxabaltan be, atxabaltan be, atxabaltan be kriston aukera txarrak da.